Bueno, hemen dugu gurekin Rafael Gamboa Apeztegia, natural de Los Ángeles, California. Vivo en San Diego. Hori da. ¿Qué sientes siendo hijo de un pastor vasco? Bueno, niretzako euskaraz erraten aldo, obia, erdaraz, nakoru egiten du. Zen bizia gaiztua zertako nire lagunak, denak, bueno, Los Angelesen bizi, eta nire lagunak, bueno, fin de semana, oaten diren playara eta dena, eta nik hartzaian lana inbiar atxakin. Eta ez dute sinesten alia zer den bizi hori eta ekeri erran, ez dute, bueno, they don't believe it, ez dakite sinesten ere zer den. Eta lagun bat eran dut, egun batin, eta, bueno, bizi ona bino ez naiz gehiago torko, erran dut. Eta nik, bueno, harakoan bihar, beti. Osea, que zuere hartzai izan zara? Bueno, txikitik, bai, eta gero handitzekin, hasi nintzen deportibokin iten, eta gero ez naiz haunitz waten al, zertuko ekin inbiar, bino lan edera inbiar den ordu hortan, orduan atxak, hey, no vas a ir a jugar, tienes que ir conmigo. Eta hola, zen bizia guretuko anaia Ignacio eta ni biek, eta gero lengusu haunitz, baziren hiru anaiak ardiekin, Joaquin, nire atxak Carlos eta Angel Gamboa. Erran zuten beraiek zergatik joan ziren hiru anai Zunbilatik hartzai? Kontatzen zuten zergatik joan ziren? Bueno, erraten zuten hemengo bizia ez duten itena eta dirua gehiago iten altzen hor, eta gero nire atxa guan zen lehenik, eta anaiari erran, hemengo bizia iten altzu, torri, eta biek guan, eta gero hasi ziren lanin berze batzukin aitzen, zera ardiekin, eta gero hasi zinen dirua pixko gehiago eta bere ardiek hartu. Eta hor zen egunak. Eta zure euskal sustraia hori, zure Zunbilako herria, kostumbriak, kultura betidanik sumatu duzu zuria bezala edo? Bueno, ez dakit ja, enteitzen duen ongi binoan nire bizia zen eskolara guan eta amerikano. Bino itxera batekin, igual zen Zunbia bezala jarritzko, bueno. Han dena euskara zaitzen ziren ama eta atxa, eta hango bizia ardiek ekartzen zuen itxera, eta gure auzokuk harritzen ziren, zertako herrin ginen, ez ziren kanpun, herrin ginen, eta, bueno, nola erraten da, butcher. No, he would have to butcher the sheep. He would, in the house. Itxin, bai, den zenuten horregia, bai. Eta gero auzokuk denak etortzen ziren, harritzen ziren, zera nola iten den lan hori, eta, bueno. Eta zure lagunak Amerikarrak bai. Desberdina ikusten zizuten, zinen beraientzat desberdina euskaldun zebia zinelako do zuratian lanbidegatik do, zenun desberdina zinen bertzitatik? Desberdina zerra nahi du. Diferente? Bai, Diferente. Bai, nik nola erraten embarrassed. Lotxatu nintzen, zertako amata atxa ez dute ingles iten, eta gero alare ardiek itxin, eta ez nun itxin sartzen haunitz laguna honak badekite, eta uriek biek o irurek gutxa, berzelaz ekin itxera guaten nintzen. Eta bai, ni guain ez lotxatzen bino horrengo denborin, bai. Denak harritzen ziren, zera hori bizia, eken mata atxa negozion eta hola. Eta orain konturatzen zara zureak idatzi dula bai Amerikan eta bai hemen historiaren zati bat? Bere historia benetan Amerikan nola izautu diren euskal hartzaileak, langileak, persona honak, zintzuak bezala, eta hemen beraiei esker nola atera zen herri hauek antzinera zurretaz konturatzen zara? Hartzain baten semia izanek. Te das cuenta
que tu padre ha escrito una parte de la historia, tanto Sí. en América como aquí. Sí, Algo que no se había valorado, pero que es importante. sí, que es que muy han importante y escrito. por eso me gusta mucho este museo para ver todos los borregueros y mucha familia en las fotos y me gusta mucho. Ahora faltan las fotos de tu padre y tus tíos. Sí, sí, voy a poner hoy mismo. Thank you very much. Gracias, thank you. Casco.